Astear dago, eguraldia bikaina da, opor giroan gaude. Ongi etorri entzule gure irratsaiora. Nondik ibiliko dezadazu gaur? Bastatzen lekuan zaudela? Adi! Denok entzuteko irrikan zaudeten udako kanta jarriko dizuegu eta. Guazen bada musikarik onenarekin. Hau, zeuretzat, guazen! Nahi duguna egitera da ikastera lagun berria ondartzik ez futbol partida ondartzik ez da ibilaldia ondartzik ez entzun oraintxe ezin jakin noiz datorren udarik onena gauzak hartuta hau entzun goazen abestera ezin jakin ondagoen udarik onena bat hiru lau Bilbora, bai, aireportura, hori da, ez, New Yorkera, datorren astean hemen izan naiz. Guazen!